Kontzientzia hartze baten historioa kontatzen du Leire Bargasen dena ametsa den irudipena poemaliburuak. Lan honekin, aurtengo irun iria literatura saria irabazi du idazleak. Pertsonok pertsona izatearren eta sujetu zehatz batek e, munduan hartzen duen lekuaren inguruko kontzientzia hartze bat hiru zentzutan, ez? Lehenengo daukagu fizikoki hartzen dugun lekuaren inguruko kontzientzia hartzea, E, beraz gure fizikotasunarena, gure gorpuztasunarena eta gure gizatasunarena eta hor sortzen diren gatazkak ba, e, gure mm, itxura eta gure gorputza bat delako eta horrek e, eragiten duelako e, munduan ere e, hartzen dugun lekuan eta e, tratatzen gaituzten eran, ez? Eta horren gainean ba, e, zer esan gutxi daukagulako. Bigarrenik daukagu e, politikoki edo ideologikoki hartzen dugun lekuaren eta daukagun erantzukizunaren inguruko kontzientzia hartze bat e, eta e, ba, ideologiaren eta e, pentsaera zehatz bat izatearen eta alen e, arekiko koherentziaz jardutearen mm, arteko gatazka Eta gabearen azaleratze bat. Eta hirugarrenik daukagu harreman interpersonaleetan hartzen dugun posizioaren inguruko kontzientzia hartzea, ba, e, nola jokatzen dugun bertan inertziaz eta non e, kokatu gurako luken e, subjektu honek ez, e, nik, edo ni poetiko horrek eta e, ba hor mm, azkenean beste ekiko dugun menpeka, menpekotasun saietzte zinak e, eragiten dituen gatazkak azaleratzen dira. Hasi nintzen poesia idazten ba hori 13 ama amai urte ingururekin baina liburuan dauden poemarik zarrenak ba ama neuskanekoak direlakoan nago eta Hori, hazein nahikoera nahiko era inkontzientean eta gerora ba, nik leukere gehiago irakurtzen e, nuen einean eta e, egiten ari dintzen ari e, asmo gehiago, edo asmo handiagoa jartzen saiatzen e, azin nintzen einean, ba, konturatu nintzen edo basego hor egin nezaken zerbait ez eta irakurtzen manituen e, ba, horren guztuko nituen idazleen lanak, ba, neu ere alako zerbait egiten ez niretik.